serio hasi gaitezen, paregai ez tegutena. Benga ba amets alda dezagun, orain jarteko eskema. Euskal Herrian 11 gauza, da negargarria dena, oien artean bat nabari dut, Angel Figueroarena. Arrazoi duzu leku askotatik, sor liteke enredoa, guztiek ezin dute gozatu, hemengo txoko beroa, nik denentzako nahiko nuke, herritarren abanoa, ta batez ere hemen nahi nuke Azkar Angel Figueroa. Ez daki ziur gaixotasunen diagnostikoa dena, alde hortatik antabilkite ziega batzutan barrena. Naiz gaixo hori hemen behar den, aldegunik azkarrena, beste gaixo bat dauka gainetik, ta Espainia du izena. Arrazoi dezu bere gainetik, egon litezkela pila, Espainiai gauz bat aitortzekotan, maltzurkerian abila, naiz eta luze ibil liteken, etxe bidearen bila, Espainia azkar joan bedi eta bera etorri dadila. Neuk ere berdin pentsatzen dut bai, Angel betor bai gaur aurki, bere bihotza ez Espainia, egin dadila lauzatik. Kartzelaldi bat baina okerrago, gauza bakarra izaki, bi kartzelaldi izan leitezke, ta hortaz txiplasek badaki. Letra hunditan irakurtzen da, erabakia ta hitza, prozesuetan hori izaten da, hizketa gaita baldintza, nahiago nuke pixkat lehenago, helduko baldin balitza, ta prozesu